orain adibidez, espinita hori, euskarazko espinita hori ja kenduta daukat eta oso gustora bizi naiz, azkenean euskaraz egin dezaket eta adibidez txorrada bat da, baina lehen Gasteizko jaietan bertsoak ikustera ez zen posible nire kasuan, bai, egon nintzenan, baina entzuten, baina ez ulertzen zer, eta orain disfrutatzen ditut bertsoak asko, eta gero adibidez lanean egin dezaket euskaraz, eta azkenean pentsatzen dut gure kultur arlo bat dala euskara, eta oso dotore bizi da euskararekin edo euskaraz egiten. Nik ere lehen bezala igual luze hitz egin aldut eta laburrean ez dakit oso ondo nola kontatu, baina euskaltegitik jaso ditut lagun pila bat. Euskaltegia oraindik nirea da. Ni euskaltegi zerbait baldin badakit euskaltegian egiten dena edo gure, ez dut atzean utzi. Lanean euskaraz irakasten dut. Ekarri dit baita ezagutzea zuk esan duzuna, kultura batean murgiltzea, maitatzea, eta lehen esan dudana lan egiteko modu interesgarri bat bertatik bertara ezagutzea. Eta gauza gehiago. Naiz sartuko Kordoban, zelaietan zehar aize. Ikak eman dit, lehenik euskara bera ez. Azkenean beste urte ikasle eta gero irakasle eman da, dakidan euskara neure handian hori ikasitakoa da. Eta hor ere modu naturalean oso pasatu nintzen ikasle izatetik irakasle izatera. Orduan hor berez egin nintzen irakasle nik uste, holan irakasteko modua, metodologiagatik eta ez dakit, nik uste hor dau izan zera nire bizitza profesionalaren hasiera. Niri euskaltegiak gehien eman zidana izan zen euskararekiko maitasunaren hasia, ez? Edo ez dakit nola egin zuten, baina nigan klik bat egin zuten, burmuinan klik bat egin zuten euskaraz bizitzeko, ez? Edo bizi ahal izateko, literatura ezagutzeko, telebista ezagutzeko, herria, Euskadi Irratia. Lehen ez han zegoen eta batzuetan entzuten nuen, baina ez nintzen inoiz murgildu. Eta orain murgiltzen naiz, literatura berri bat ezagutu dut. Ez bakarrik hizkuntzaren aldetik, baizik eta motaren aldetik. Eta nik nabarmenduko nuena izango litzateke hori, ez? Klika eragitea, ez? Ez bakarrik euskara ondo edo gaizki hitz egitea, baizik eta pixka bat barruan zeo zer mugitzea. Azkenean sentitzen naiz lortu dudala, ezta? Lortu dut hori, euskaraz erabiltzea, hitz egitea eta ja egunero erabiltzen dut euskara eta posik nago hori, ezta? Gauza era, esango lukerik. Ni ere lortu dut nire helburua zen berriro berreskuratzea euskara eta hitz egitea kalean, erabili, eta hori lortu dut, beraz, ikak hori aukera ora eman dit, eta ni oso pozik nago ibilbide horrekin, beraz, hori.